tok, tok. Frakinaren mehatxua ateioka dugu. Gelditzeko zerbait egiten ez badugu, hemendik gutxira geure ingurua zulatzen hasiko dira. Enpresa zulatzaileek lehen putzuekin hasi nahi dute 2015an. Putzu gutxi batzuk? Ez. Euren helburua inguruko lurrazpian dagoen ezoiko gas guztia ustiatzea da. Baimenak eskatu dituzte Arabako lurraren 98%, Bizkaiko 176% eta Gipuzkoako 140%. Utziz gero, ezagutzen dugun guztia zulatuko dute. Baina zer da zehazki frakinak ekarriko diguna? Lurrazpiko eta lurgaineko urak bultzatzen ditu. Geuk edate ditugun urroiek. Akuiferoen gainean, eremu babestuetan, frakinak ez du ezer errespetatzen. Frakinarekin atmosferara gas arriskutsuak bidaltzen dira. Guk geuk arnasten dugun aire hori bera kutsatuz. Milaka eta milaka, kamioi alde batetik, bestera. Area, tuboak edota ura bezalako materialak mugiarazteko. Animaliengan eta paiasongan, gizakiongan, eragina duen teknika bat. Frakinak behar duen okupazioa dela eta paisai suntxitua. Eta nola ahaztu, nino, istripu behatxu iraunkorra? Frakinak jasan duten lekuek ikasketa garrantzitsuak utzi dizkigute. Utzi eskero, Etorriko dira, zulatuko dute, alde egingo dute, eta ezer gabe utziko gaituzte. Ezer gabe? Ez. Ur gutxatuak, Kudeatu ezin diren hondakin kutsatuak, utzitako eta gaizki itxitako putzuak, suntsitutako paisaia, animali eta gizakien gaixotasunak, gure urarekin eta gure izearekin ez da negoziatzen. gure osasuna eta gure geroa ez da zulatzen. Tarte txikia dugu enpresa zulatzaileak lanean hasi aurretik. Pauso bakar bat ematen utzi ezkero, itzulerari gabeko ondorioak jasango ditugu. Garrantzitsua da lortu dezakegula sinistea. Frakinaren aurkako mugimenduok herri ekimen bat aurkeztuko dugu frakina debeka dadin. Frankina, debekatu dadin. Horretarako zure sinadura behar dugu, zure lagunena eta zure senideena. Zure sinadura behar dugu. zure sinadura behar dugu. Sinadura pilla, patata tortilla. Guztion artean, ozen eta argi esanen diegu. Frakin ez hemen eta ez inon. Frakin ez. Ez hemen, ez inon bez. Ez. Frankin, ez.